Max 3 hilabetez. Kontratatu 17.40an. Lehen greba eguna dute gaur Arabako metalgintza sektorean. Lan hitzarmen berri baten alde, ELA, Comisiones Obreras, Lab, Uso, ESK eta CGT sindikatuek deituta. Gaurkoaz gain, beste bi greba egun deitu dituzte, maiatzaren 24an eta 26an. 20 urte igaro dira, lan hitzarmena berritu gabe langileen eskari nagusiak dira, soldatak KPIren gainetik igotzea, 14 ordainsariko 1.400 euroko gutxieneko soldata izatea, lanaldia murriztea, azpikontratatutako langileen subrogatzea, baimenak hobetzea eta hitzarmena aplikatzeko bermeak edukitzea. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongietorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Maiatzak 18 ditu gaur, aste azkena da, eta esan bezala eguneko arreta puntu nagusiak Gasteizen bertan dugu, metalgintzako sektorearen lehen egun horretan hitzarmena, 2 hamarkada daramala berritu barik nabarmendu du Lab sindikatutik, Patxi López de Armentiak. Arabako metala 2019an bukatu izan lan hitzarmena, hasi izan negoziazioa, baina pandemia etorrita utzi izan. Gero Ukrainiako gerra asmoz enpresarioak esan dute ezin dela negoziatu. 4 bilera egon dira azkenengo hilabetean, baina bere egoitza edo bere mugimenduak ezetza esan dute guztira. Ez dira mugitzen. Orduan, grebara joan beharko da. Zer espero duzue gaurko egunetatik eta hurrengo 2 egunetatik ere bai? Alde batetik, jendea mugitzea, ikustea Araban 20.000 pertsona lan hitzarmenik gabe daudela, Gasteizko jendea eta Arabako jendea apoiatzea, eta enpresarioa zehozen mugitzea. Elako ordezkariak ere izan dira gaur goizean grebaren lehen egun horretan, eta Joritz Iglesiasek ohartarazi du aurrerapenik egonezean greba luzatuko dutela. Egoera da lehenengo greba eguna egin dugula, egun osoko greba eguna. Oraindik gaude ikusten enpresetan nola joan den, baina esan dezakegu pozik gaudela, izan ere Mercedesen ibili gara, Mercedesen ekoizpenari mina egin diogu, eta hori gauza handia da, jende asko ibili gara piketetan, eta gero badaude enpresa askotan jarraipen oso zabala izan dutela, eta itxi ditugu enpresa asko, horrekin ere pozik gaude, joango gara gero ikusten, eta argi izan nahi diogu patronalari da, berak ez badula jarrera aldatzen, guk berdin jarraituko dugula, beste 2 egun ditugu aurretik, jarraituko dugu borrokatzen eta patronalen esku egongo da beste 2 egun egotea edo gehiago egotea. Gaurkoan gurekin izango dugu Peio Igeregi, ELA sindikatuko ordezkaria, elkarrizketatu nagusi, ordu batetik aurrera izango da, eta besteak beste hitzarmen kolektiboen blokeoari buruz arituko gara. Izan ere, Bizkaiko metalgintzako langileek ere ohartarazi dute, negoziazioan aurrera pausorik egon ezean grebara joko dutela. Eta bestalde, ELAk deituta maiatzaren 30ean 4. greba eguna izango dute Bizkaiko egoitzetako langileek. 155 egun daramatzate hitzarmenik gabe, lan baldintza oso eskasetan langile ratioak ez dira aski eta mendekotasun zein lan karga beharrei ezin erantzun dabiltza. Muturreko esplotazio egoeran daudela salatu dute. Ostera atzokoan biltzekoak ziren, Akonsako langile batzordea, enpresako ordezkaritza eta lan ikuskaritza, baina azkenean astelehenera mugitu dute bilera hori, hain zuzen ere, 25 kaleratuen epaiketaren bezperan bilduko dira. Erearen aurka jarraitzen dute greba mugagabean. Gaurko batzarra deskonbokatu dute, komisiones ezin zuen gaur. Eta Eusko Jaurlaritzak nahi dau komisiones egotea.
Orduan, 23an jarri digute astelehenean, goizeko 9etan jarri digute batzarra Bilbon. Maiatzan 24an, momentuz dekogu epaiketa. Gu uste dugu etorriko dira Norgestion, Irizar momentuz ez da agertzen. Ez da agertu inoiz eta orain uste dugu ez dela agertuko. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak berriz ere berretsi egin du hipotekako zoru klausuletan abusua jasan zutenei dirua itzuli beharko zaiela. Bezero askok ez ekiten hori sinatu zutenik, Kaietako askok auzitara jo zuten. Espainiako Auzitegi Gorenak 2013an esan zuen zoru klausulak gehiegizkoak zirela, baina neurri batean bankuen alde ere egin zuen. Ebatzita bezeroek ordaindutako gehiegizko kopuruak ez zirela atzerako eginez erreklamatu. 2013 azterostiko kaltetuek auzitara jo beharko dute, itzulketak ez baitira ofizioz egingo eta auzitegiek banan aztertu beharko dute abusua egon zen ala ez. Eta jarraian Gipuzkoara joko dugu, bertan baitago Udane Arbeo lankidea, Gabirian hain justu, izan ere Nafarroa eta Gipuzkoa artean 400 elektrizitate dorre baino gehiago eraiki nahi dituzte, eta erabaki horren aurka Lurkide izeneko hitzarmena sinatu dute, inguruko herrietako ia 200 elkartek. Udane, zer gehiago dakigu? Bai, bazuk esan bezala, 80 metroko eta 31 elektrizitate dorre eraiki nahi dituzten bara onaino, Gabiriaraino. Hemen ikus dezuen, elektrizitate zentraleraino helduko da tentsioko linea hori. Espainiako elektrizitate sareak eta forestaliak bere aldetik eraiki nahi dituzten goitentsioko linea proiektuak Orbaibar eta Goierri baiaren arteko eremu horretan elkartuko dira eta ekialdetik mendebalderaino zeharkatuko dute. Nafarroak Gipuzkoaraino helduz. Horren aurka esan bezala Lurkide izeneko hitzarmena sinatu dute inguruko 192 elkartek eta manifestaziora deitu dute datorren maiatzaren 29an. Esandako herrietan mobilizatuko dira Barasoain eta Gabiria artean eta bertan egingo dute protesta esan bezala 9an. Lurkide hitzarmenaren sinatzaileek adierazi dute asumitu ezinezko burugabekeria dela proiektu hau, goitentzioko linea honen proiektu hau, eta elkarteen arabera proiektu horiek ez diote erantzuten elektrizitatea hornidurari lotutako beharrei. Sinatzaileen arabera goitentzioko linea hauek ingurumenean mehatxu handia dela esan dute eta ondoriak larriak izango direla bai ingurumenean, bai inguruko animalientzat, baita gizakiontzat ere. Jarraian entzun dezagun Asier Agirre Gabiriako baserrita kaltetuetako bat. Ingurune aldetio izugarrizko kaltea sortuko do, zatio menditan hainbat pista berri eraikiko ditue poste eta iritsi alizateko, eta gero poste horik hainbat duen lekune, 100 metro karratuko esplanada bat prestatu behar due, eta gero 100ko makina zara sartu batxue. Orduan, sortu batxuen pistak gutxinez 4 metro zabaleko izango die, eta pista berrik bintzet ezente sortu behar ditue. Gero basotane, pinurik eta pagok eta asko bota behar ditue, proiekton ikusten deunez, 3000 eta piko edo beraiek esaten du, baina hori seguro gezurre dela, zati hasiera bat egiten du etorri eta markatzen ditue 4 edo 5, baina gero egiten hasteinen garaien botatzen ditu asko gehiago. Eta esan beharra da, hau Aizkorri Aratz eta Aralar Parke Naturalan tartetio pasatzen dela, eta parke naturalak hainbeste landu eta aigea egiten, eta momentu honetan dana txikitu, hainbeste pago eta hainbeste botatzeko prest daude. Gero osasunen dare honek kalte nabarmena die, zati Europatik aholkatzen du bintzet kilovatio bakoitzeko metro bateko distantzio mardola, etxeta, herrita, bizka gehiago, baina etxe baitzea. Eta hemen kasu askotan, zerainen badago baserri bat, 80 metrotak gehitzen dana, Mution 120 bai, hemen 200 azpiti badago Gabirine bakarren bat, esan beharra dugu, Nafarroan beste herri baten 200 metrotara gelditzen dela. Osasun aldetio eraik esaten duela ez daukela kalteik, ez daukela kalteik, zu momentu batean azpiti pasatzen mazea, baina bertan egoten mazea, egun guztin, hori kalteik nabarmenak eta nahiko demostrata dare.
Eta arrantzaren sektorea laguntzeko diru laguntzak bideratuko ditu Eusko Jaurlaritzak ere, udan, ezintzuk dira xehetasunak? Bai, Eusko Jaurlaritzak honetan 1,5 milioi euro bideratzea onartu dute itsas garapen elkartearen proiektuak finantzatzeko eta diru laguntza horien helburua da arrantza eremuen garapen jasangarrian aurrera egitea Europako itsas eta arrantza funtsaren esparruan. Deialdiaren xede diren ildoak inbertsio produktiboetarako hala nola enpresak sortu eta garatzeko naiz ez produktiboetarako eta enplegua sortzera bideratutakoetarako izan daitezke. Eta eskabideei dagokienez pertsona fisikoek aurrez aurre eska dezakete edota modu elektronikoan eta pertsonek modu elektronikoan soilik eskatu ahalko dituzte eskabide horiek, aurkeztu ahalko dituzte eskabide horiek eta horretarako modu elektronikoan egiteko Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio publikoaren egoitza elektronikoan sartu beharko dira. Kontuan izan horiek aurkezteko epeari dagokionez hilabeteko epea izango dela, agindua indartzen den egunetik hilabete daino iraungo du diru laguntza hau eskatzeko epeak eta jarraian Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak aurreko ekitaldien inguruko xehetasun gehiago emango dizkigu. Igaz, 86 proiektu ezberdin finantziatu ziren helburu honekin eta besteak beste mikroalgen hazkundea, arrainketuen ekoizpena eta arraintza instalazioetan autokontsumorako eguzki plaken instalazioak sustatzea izan ziren. 2021ean 38 lanpostu sortu ziren programa honen bitartez eta 38 horietatik 22 emakumezkoak izan ziren. Eta gaizaldatuta udane, bihar ekingo zaio ikusentzunezko legearen eztabaidari Madrilen, eta honen atarian, legeak jaso beharko lituzkeen proposamenak jaso dituzte erakunde eta eragile desberdinek. Zintzu dira horiek? Bai, ari gara, azkenik batekin begira eta eztabaidariekin aurretik Kontseiluarekin batera, legeak ez ondo entzuten. Eta horien artean. Udane, barkatu konexioa ez da honena, beraz hemen utziko dugu. Eskerrik asko, eman duzun informazio guztiarengatik. Oso ondo, beste bat arte. Udane Arbeok esaten zuen bezala, hainbat eragilek proposamenak aurkeztu dituzte ikusentzunezko lege horrek barne bildu beharko lituzkenak, xehetasun guztiak emango ditugu jarraian bideo baten bidez. Onartu behar den lege horrek benetan gurea eta gure bezalako hizkuntzen presentzia duina bermatuko badu, beharrezkoa da lege horrek elementu batzuk jasotzea. Besteak beste, bai finantzazio kuotei dagokienez, bai emisio kuotei dagokienez, beharrezkoa da gure eta gure bezalako hizkuntzek kuota zehatz bat izatea. Gogakuratzen dugu, edo estratzen dugu, finantzazio dagokionez eguneko sortze izan beharko lukeela, emisioei dagokionez, eneko 40 orokorrean ez da gero, hizkuntza bakoitzaren kuota ere ezarri beharko den, bermatzeko berezko hizkuntza ofizial guztien presentzia izanen dela etorkizuneko ikus-entzunezkoetan. Horrez gain, streaming plataformetan geolokalizazio bitartez bertako edukiak nabarmendu daitezela, Euskal Herriaren kasuan, euskerazko edukiak nabarmendu daitezela geolokalizazioaren bitartez, edota momentura arte diru publikoz bikoiztuta edo azpidatzita izan diren eduki guztiak azpidatzi edo bikoizketa horiekin eskaini ditzatela derrigorrez. Estatuko telebista publikoari dagokionez, Klan TV aurrentzako kateak eduki guztiak euskerara bikoiztuta eskaini ditzala eta informatibo territorialak EAN eta Nafarroan euskeraz eskaini daitezela gutxienez.
Hori esek Euskalgintzaren Kontseiluak eta Pantailak euskarazik ikusentzunezko legearentzat proposatutako bideak ikusiko da azkenean legeak horiek barnebiltzen dituen ala ez, esan dugu bihar Madrilen eztabaidatzen hasiko dela, eta euskararen normalizaziorako bidean atal bat baino ez da ikusentzunezkoena, justu euskararen egoeraz kezkatuta daudelako manifestaziora deitu du Euskara Aurrera ekinbideak. Donostian, larunbatean izango da manifestazio hori, eta geroz eta atxikimendu gehiago jasotzen ari da. Maialen Arteaga dugu pantailaren beste aldean, Gazte Euskaltzaleen sareko kidea da bera. Eguerdion, Maialen? Aupa, eguerdion. Larunbaterako ditu duzuen manifestazio horren arira, zein izango litzateke xede nagusia? Bai, Euskara Aurrerak planteatzen duen xede nagusia da, nolabait herri bultzada bat emotea euskararen borrokan, ez? Lemak berak planteatzen duen moduan, aurrera pauso bat emotea, jauzi bat emotea, eta baldintza batzuk sortzea euskararen borrokak dikozen erronka berrientzako. Izan ere, gazteen ikuspuntutik, ez belaunaldi berrien ikuspuntutik, nola ikusten ari zarete euskararen egoera, euskararen normalizazio prozesu horri? Bai, guk belaunaldi bezala ikusten duen egoera oso blokeatuta. Bai, momentu puntual batzutan euskararen borrokak sortzen zegoela olako loraldi txiki bat, ez? Baina somatzen genuen, gero planteatzen ziren ekimen horiek ez zeukiela islada bat nolabait bultzada horretan. Orduan, guk ikusten genuen euskarateko zen erronka berrietarako behar zirela aurpegi berriak, forma berriak, hausnarketa berriak eta erantzun berriak. Eta guzti horretara bidean, uste dugu Euskara Aurrera ekimenak lortzen duela pixkat planteatzen den erronka nagusi horretarako bultzada handi bat emotea. Jakina da, ez, euskarak gaur egun duen arazo nagusinetarikoa dela erabileran salto bat dagoela, ezagutza bai, baina erabilera ez dela bermatzen, hortxe arrakala bat dagoela. Gazte euskaltzalek zein irakurketa egiten duzue honi buruz? Askotan aipatzen dugu, ez, belaunaldi bezala bai amatik. Leporatzen jaku galera askotan arduragabe batzuk, ez? Hizkuntzarekiko dekogula, horretan dana emonda dekogula, igual ez dugula bizi hizkuntzaren afera hori gure gurasoen belaunaldiak bizi zeuen moduen, baina guk uste dugu ez gauzela adoz. Ulertu behar dela bai, ze arrazoi dekon gaur-gaurkoz gazte batek euskararen erabileran jakintza maila igoarren erabileran hori ez islatzeko, ez? Eta guk, saretik egin dugu zen hausnarketen ostean eta ariketa praktiko, gaztealdia izeneko ariketa praktikoaren ostean eta ondoreztatzen genuen belaunaldi bezala behar ditugula baldintza batzuk euskeraz bizi ahal izateko. Eta gaur-gaurkoz, eremu euskaldunetan bizidan gazte batek gazte bat ez da gai euskara hutsean bizitzeko. Orduan, guk planteatzen duguna da, egia da hizkuntza bat ez dela galtzen, ez dakitenek ikasten zutelako eta dakitenek erabiltzen ez zutelako, baina ez da horregaitik bakarrik. Hizkuntza batek behar du praktikoa izan, behar ditu hizkuntza politika berriak, behar ditu babes legalak, administratiboak, eta uste dugu hori nahiko agerikoa dela euskaraz, ez? Gainera moten dugu, azken bi urtean, pandemia garaian eta bai gertatu dela, inkluso atzera pauso batzuk eskubidei dagokienez. Nafarroan eta iparraldean zer esanik ez, oraindik egoera oso larria da eta aldarrikapenak beste puntu batzutan dauz, ez? Orduan, uste dugu, belaunaldi bezala behar ditugula baldintza batzuk euskaraz bizi ahal izateko. Eta horretan azpimarra jarri nahi dugu Euskara Aurrera ekimenak. Euskarak aurrera egingo badu, bada herri bultzada bat behar duelako, bada belaunaldi berri bat atxikitzen dalako borroka horretara, baina behar ditu hizkuntza politika berriak eta behar ditu baldintza material batzuk aurrera egiteko. Erantzun bat ematera dator beraz larunbatekoak? Bai, erantzun bat egoera guzti honeri, baina erantzun eta salaketa bat izatetik haratago, izan nahi dugu bai Euskara Aurrera ekimenak topagune bat. Topagune bat, harrotasunetik Euskalduna garen aldarrikotzeko momentu bat, uste dut izan behar dela etorkizuna euskaraz bizi nahi, eta eskubidea bebai dalako, ez? Guzti hori defendatzen dugun non topaleku bat. Horixe beraz gonbidapena ere ikusentzule guztiei bertaratzeko, larunbateko deialdi horretara. Maialen Arteaga, eskerrik asko gurean izateagatik. Zuei, mila esker.
Eta politika alorrean, Baltonik espainaratzea baztertu du berriz ere Belgikako justiziak. Avui era un dia dur perquè no sabíem què podia passar. Vaig decidir venir aquí per un tema de drets fonamentals i en el final sí ha estat. Traigo el idioma de las diosas entre barras, insurgentes, un don nadie entre tanta gente, tú mírame indiferente, abro la boca y telediarios emiten urgentemente, yo ya estaba muerto antes de que me conociesen, ahora solo es culpa un nombre, como dibujar con semen, solo mis propios miedos me temen y me temo que me pueden, un personaje sumergido en el desastre y sin poder morirse, hay luchas que me requieren, compañeros que me quieren y sigo triste, como la obra maestra de Antonio Vega, depresivos de copia y pega, me la chupan, nací con mis padres en la cárcel mientras ardía mi cuna, pa'l cole en ayunas, mi hermana conmigo a cuestas, una larga cuesta pa' que mierdas me hablen de la ropa que llevo puesta. No vas a salvarte, vienen a buscarte, van a destrozarte, saben de tus planes. Eta behin espetxetik aterata, presoei laguntza eskaintzen dien elkartea da Harrera elkartea, kartzela ostekoak errazteko eta egokitzapen horretan babesa emateko. 10 urteko ibilbidea du dagoeneko Harrera elkarteak eta besteak beste tramite administratiboak edota osasun arazoekin laguntzen dute. Besterako baliabideak ere eskaintzen dituzte. Xehetasun gehiago emango dizkigu Jon Ugartek, Harrera sareko kidea delako bera. Eguerdion, Jon. Eguardion, Leire, eguardion, ikusileok. Aipatu dugu oroar egiten duzuen lana, baina hobeto irudikatzeko ez dakit aurrerantzean zenolako erronkei aurrekin beharko diezuen. Bueno, aipatu dituzun horietatik aparte, gure erronka nagusia datorren hamarkadarako izango lirateke, alde batetikan, une honetan, kaleratzen hasia diren garraduen inguruarekin, babesa beharko lukete, babes soziala, babes herrikoia, zeren baldintza badago, bai permisokin ez, baina bai grado garapena bideratzeko lan kontratuaren beharra. Orduan, hori tresna bat izango da, errazteko hauen kaleratzea, eta ez dakipa nola ibiliko garen hori bideratzeko. Ez da gure ardura soilik, ez luke izan behar gure ardura soilik, pentsatzen du gizarte honen ardurara izan beharko lukela, eta urrungo erronka duguna da adin handia dutenek ateratzen ari zaizkigula, alegia 60 gorakoak, zeintzue lan mundura ezin ditugun egokitu, ez dutelako prestakuntzarik eta barrikan, eta hoiekin ere arazoak sortzen ari zaizkigu eta datorren hamarkadarako erronkak hau behintzat izango da, bai. Geroz eta gehiago hitz egiten da bergizarteratzeaz, presoen bergizarteratze horretaz, baina argi gelditzen da, hutsune handiak daudela oraindik orain, espetxetik itzulita, egokitzapen horretan administrazioaren papera zein izaten ari da guzti honetan? Administrazio publikoa denetikan eskaintzen ditu babesak arlo sozialekoak izaten dira. Alegia, edozein herritarrei eskaintzen zaienak. Gure arazoa zein da? Gure arazoa da espetxetik gerten 25 urte bete ondorenen o munduan zehar ibilitako jende bat itzultzen denean 30-35 urte igaro ondoren horiek bere bizitza berreraikitzeko baliabide soila dutela administrazioa publikoak eskaintzen diena, alegia, une honetan 700 euro pasatxo. Eta galdera izango litzateke, ea posible den berreraikitzea, bizimodu berri bat, 700 euro horiegin hilean dituzula. Eta guri irutze zaigu ezinezkoa dela. Ezinezkoa dela, eta horregatik egoera hauek gure aldetikan, eta gure aldetikan esaten detenean da alde batetik gizartea eta bestea gure komunitate naturala, alegia orain arte preso izan direnak asko maite izan ditugu, eta orain kalean direnean ere konbeni zaigu maitasun horrei eustea eta elkartasunarekin babestea. Zeren 700 eurokin ezin dute urrutira joan.
Zan ere salto handia da, ez espetxetik irten eta kaleratze prozesu hori, salto handia da, egokitzapena behar du, beraz, lana egiteko badago, horregatik da garrantzitsua zuena bezalako elkartei babesa ematea ere, ezta? Bai, une honetan behintzat, hamarka bat indugu lan honetan guk, atera den jendeari laguntzen, eta hamarkada honetan, azken 12 urte hauetan, 5 presotik gora atera dira. Gehienekin izan ditugu harremanak, dena behar dute epe jakin bat berregokitzeko prozesu hori bideratzeko, gutxienez urte terdi 2 urte behar izaten dituzte, ikusteko gizartea nola dagoen, bere entorno naturala, familiarra egokitzeko, ansietatea gainetik entzeko, hainbat gauza egiteko, pare bat urte behar izaten dituzte. Eta hortikan aurrera ja, bakoitza bere aldetikan hasten da urre txikiak ematen, baina, gu beti atzetik egon behar izaten dugu, eozein arazo baldin badute, aldan neurrian laguntzeko. Orduan, ez da erreza izaten, zeren kontuten izan behar dugu adibidez espetxean inongo ardurik ez dute hartzen preso dagonak. Alegia, dana emana dute. Dake bere ziega, bere oea, bere komuna, bere erropa, bere jatorduak, beraiek ez dute inongo ardurarik, eta ben kalera hartentzen direnean, ardura guzti horiek bere bizkar gainera etortzen dira. Eta jende batek kosta itezaio berregokitze hori bideratzea, eta arazoak hortik handatozkigu, bai. Eta azkenen mezu bat eskatuko dizugu, espetxean daudenentzat, irtera agertu dutenentzat, zer esango zenieke? Esango niekena da patxada zateatzeko, lasaitasunen ni badaket oso zaila dela, oinbeste itxaro duzun egun hori iristen denean, lasai hartentzearena, baina lehenengo hilebetea behintzat bere esfortzuak izan beharko luke bere entorno naturalea egokitzea. Ez beste keskarik, ez beste zeharik. Gero gu ere hor gaude, lehen 15 egunetan gu harremantzen gara beraiekin, eta egin beharreko guztia poliki-poliki egiten hasten gara, baina patxada sartu beharreko zea dela berregokitze prozesu hau, zeren asko igotzen da jendea, asko igotzen da, eta gero lurreratzea ere oso gogorra izaten da. Zeren gizarte honek duena da kalean ikusteko unea iristen denean presoa, oitzuli berria, hasieran guztiak babesten dute emozio guztiekin, maitasun guztiarekin, baina gero ohitzen joaten diren neurrian, bakardade horretan murbiltzen dira, bakardade hori kudeatu behar izaten dute, eta, gu bintzat hor gaude, gurekin konta dezaketela, eta hori, lan asko ematen diguten, eta gizarteari ere eskatuko nioke, alduen neurrian guri babesa adieraztea. Guk ezin dugu publizitatean da dirutza gastatu gure elkartea zertan nahi da, no ez da nahi adieraziaz. Ditugun xoxa guztia bideratzen ditugulako hauen beharrei, etorri berrien beharrei, itzulitakoen beharrei. Orduan ezin dugu, baina bai, gure komunidadean ohikoa izan da ahosa-ahokoa ibiltzea eta jakinaraztea jendeari une honetan behintzat tresna hauek berregokitzeko harrera elkartea dela. Eta harrera elkarteak babes humano eta ekonomikoa berduela. Hori adieraziko nioke, jendeari hori adieraziko nioke. Mezu horiek jazota, bai presoentzat eta bai gizarte osoarentzat ere. Jon Ugarte, mila esker gurean izateagatik. Zuri, Leire, eskerrik asko. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara, eguneko elkarrizketa nagusiarekin, aipatu dugunez gaurkoan ELA sindikatuko hitzarmen kolektiboen arduraduna izango dugu gurekin, Peio Igeregi da bera, ordu batetik aurrera, esan bezala, baina aurretik azken lerreburu bat izan ere Pablo González, euskal kazetaria prebentzioz Poloniako espetxean 3 hilabete eman ondoren, bere espetxealdia luzatzeko aukera egon daiteke, izan ere Poloniak astebetean erabaki beharko du fiskaltzaren erabaki hori.
Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu. Horretarako gaurkoan gurekin dakagu Peio Igeregi, Ela Sindikatuko hitzarmen kolektiboko arduraduna, eguerdion, eta ongetorria Hamaika Telebistara. Esker asko. Hitzarmen kolektibo ez hitz egiten hastiko gara, izan ere hainbat eta hainbat berritzeke daude Euskal Autonomia Erkidegoan, baina horiek gehienak blokeatuta daudela salatu duzue. Beraz, greba da, horiek desblokeatzeko bide bakarra? Zientifikoki neurtuta daukagu. Azkeneko 20 urteetan, 2020 garren urte izan da, hitzarmen kolektibo gehien eguneruta izan dituen urtea, eta hori izan da 2019 izan delako ere bai, azkeneko 20 urteetan greba gehien izan dituen urtea. Bata bestearekin erabalduta dago, guretzat inuzente alitzateke pentsatzea patronalak lan baldintzak berez hobetuko dituela borondate hutsarengatik. Patronalen egitekoa da, irabaziak pilatzea, eta gurea da aberastasuna banatzea, eta hori indar harreman kontu bada, eta horregatik grebak ezinbestekoak izango dira lan baldintzak hobetzeko. Azken aldean, hain zuzen, hainbat greba eta lan gatazka piztu dira sektore eta enpresa desberdinetan, lan hitzarmen horiek berritzeko eskatzeko, esaterako gaurkoan Arabako metalgintza, baita ere Bizkaiko erresidentziak ere ari dira borrokan, hitzarmen berri hori lortzeko bidean, baina lorpenik ere izan da azken aldean, ezta? Bai, zorionez, pandemia bukatuta, pandemiak sortutako soka pasatuta, mobilizazioak eta grebak badaude, eta batetik hitzarmen batzu desblokeatzeko aukera ikusten dugu mobilizazioei esker, eta beste batzuetan autoeskolotan adibidez azken aldian, edo Guggenheimeko garbikuntzan, egunero hainbat enpresatan, hitzarmenak eguneratzen eta sinatzen ari gara, eta gure ustez erabat lotuta dago aurretik esandakoarekin, greba kopurua hasi izanarekin, eta horrek esperantza ematen ikusita Arabako metalean gaur greban gaude, Bizkaiko metalean greba egiteko asmoa badaukagu, Bizkaiko merkataritza greban dago, Gipuzkoako merkataritza ere hemendik gutxira greban egotea espero dugu, Bizkaiko garbikuntza greban dago, mobilizazio asko daude, enpresa askotan ere grebak baude deituta, eta hemendik gutxira espero dezagun lorpen gehiago aurkeztu alizatea. Nobaldeko kasua ere da esanguratzua, Europako grebarik luzena eramaten ari direlako aurrera? Bai, guretzat Europako greba luzena izatea ez da arrotzeko elementu bat. Guk ez du Guinness errekorrik puskatu nahi grebak ditzen ditugunean, gure helburua da lan baldintzak hobetzea. Baina bagaude oso harro, Nobalteako langileek prekaritateari aurre egiteko greba deitu zutelako eta patronalako hobekuntzarik egin nahi ez duenean greba horri eutsi egiten diotelako. Eta kasu honetan guretzat salagarria da ere bai lan ikuskaritzak izan duen papera. Lan ikuskaritzara joan gara greba eskubidea askotan urratu dutelako, horregatik luzatzen ari da horren beste greba hau, eta lan ikuskaritzak beste alde batera begiratu du, eta epaitegietan jadanik 3 ikuskaritzak emandako ebazpen bati buelta ematea lortu dugu. Horrek erakusten du administrazioak ez daudela borrokan eta lanean ari diren langilei laguntzeko, patronala babesteko besterik ez daudela. Zein izango zenuke dela oztoporik nagusiena hitzarmen kolektiboen negoziazio hauetan? Soldataren igoera izaten ari da oztopoa KPI-arekin lotuta? Nire ustez 2 elementu nagusi daude. Batetik daude prekarietatearen kontrako neurriak. Gu egunerokoan ari gara exigitzen enpresetan behin-behinekotasunaren murrizketa, lanaldi partzialean dauden langileen ordutegiak osatzea, eskatzen ari gara lan erreformak konpondu ez zituen arazoa konpontzea, eta hori da patronari botere elementuak kentzea, eta horregatik patronalak horiek ez dituen manai, eta bestetik
azkeneko urtean KPI-aren hazkunde izugarriak ere zaildu egin du akordiotara iristea, baina atzean dagoena borondaterik ez dagoela. Aberastasuna handitzen ari da egoera honetan ere bai. Ukrainian gerra egon badago, baina hemen aberastasuna pilatzen ari da. Eta patronalarekin daukagun arazoa ez da Ukrainian gerra badagoela, edo horretik hemen pandemia genuela. Arazoa da, aberastasunik ez duela banatu nahi. Eta horregatik ere, berriro esango du grebak deitzea beste biderik ez daukagu. Zen ere KPI-a soldataren eramateraren proposamen horren aurrean, enpresariek diete ezinezkoa dela, KPI-ak igoko litzatekeela gehiago. Ez dakit erdibidegreko biderik onartuko zenuketen? Esan dut, aberastasuna pilatzen ari da. Egoera honetan ere aberastasuna handitzen ari da. Horrek ez nahi du KPI handia egon arren, enpresek ari diru gehiago irabazten dutela. Gu bakigu zelan karga dagoen enpresetan. Enpresa momentu honetan topera ari dira lanean, modu orokortu batean. Eta arazoa ez da KPI-a, arazoa ez dago borondaterik lan baldintzak hobetzeko. Enpresa batzuetan elektrizitatearen prezioa izugarri hasi da. Enpresa horietan langileen soldatak dira kostuaren parte txikiena. Langilei lan baldintzak hobetu nahi ez dizkietenean, soldata handitu nahi ez dietenean, arazoak ez dira soldata, arazoa da mozkin gehiago nahi dutela, ez besterik. Eta horregatik gure ustez, hau ez da momentua KPI-a erlatibizatzeko, hori besterik gabe izango litzateke, patronalari legitimazioa ematea lan baldintzak okertzeko eta gu ez gaude horretarako. Hain zuzen ere, erosalmena defendatzeko manifestaziora deitu du Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak, hilaren 26-rako, esan duzun bezala alde batetik aberastasuna banatzea eskatzeko, eta bizitza duina bermatzeko horixek dira aldarriak eta soldatak, pentsioak, eta baita ere gizarte prestazioak barnebiltzen ditu eskaerak, horri guztia, ezta? Bai, modu zertan bi elementu azpimarratu nahi ditugu. Batetik, lapurtzen ari zaizkigula. Aurreko astean iparraldera joteko aukera izan nuen eta gasolinaren prezioa konparatzeko tartea izan nuen eta ikusi nuen hemen gasolina garestiago daukagula iparraldean baino eta hori ez da ohikoa. Horren atzean dagoena da lapurreta bat. Egiten nahi zaizkigun lapurreta bat. Eta lapurreta horrek ondorioak dauzka da langileen pobretzea, pentsionisten pobretzea, edo lanik ez daukatenen pobretzea. Eta horregatik bi elementuak azpimarratu nahi ditugu, batetik lapurtzen ari zaizkigula, eta bestetik horrek ekarri behar duela, soldaten igoera, ekarri behar duela pentsio duinak mahai gainean jartzea, eta gizarte prestazioa duinak izatea ere, langile eta gizartaren gehiengoa ez pobretzeko. Aberastasunaren banaketa hori ezinbestean dator reforma fiskaletik? Aberastasuna banatzeko bi bide daude. Soldaten igoera eta fiskalitatearen bitartez aberastasuna birbanatzea. Fiskalitatea ezinbesteko elementu bada, eta guk hor besterik gabe eskatzen ari garena da, ordaintzen ez dutenek ordaindu dezatela. Nahiko simplea da, baina gure gizartean langileek ordaintzen dituzte zergen parte garrantzitsuna eta irabazi handiak dauzkaten enpresek ez dute apenas zergarik ordaintzen. Eta hori bai ala bai bukatu beharreko elementua da, besteak beste lehen esan dugun gizarte prestazio horiek ordaindu ahal izateko, osasungintza publikoa ordaindu ahal izateko, hezkuntza ordaindu ahal izateko. Nork egiten du presio gehien erreforma fiskala aurrera esateratzeko? Alderdi politikoek ala enpresariek? Nik esango nuke, hasteko sakoneko adostasun bat eduki badaukatela. Eta fiskalitatearen norabide zein izan behar den, argi daukatela. Hori izan da oinarria, gu saiatzen gara presio egiten zentzu batean, baina esango nuke beste batzuek gu baino arrakasta gehiago daukatela. Eta orain gutxi, lehendakari izugarri azterretu da, Zedarriak taldeak ateratako dokumentu baten kontura, dokumentu horretan zergak are gehiago murriztea eskatzen dutelako, hau denbora kontua besterik ez da izango, enpresariek eskatzen dutenean, lehenago geroago norabide hori hartzen dutelako politikek. Aipatu duzu ikamika hori, baita ere geroz eta gehiago entzuten ari gara euskal enpresarien mundutik, Madrilgo egoera fiskala islatzeko nahi hori, nola ikusten duzu? Hemen kesa hipokrita handia daude. Madrili begirako kesak daude, Madrilek hemengoak baino zerga are baxuago dauzkalako gai batzuetan. Guk hemen zerga baxuago dauzkagunean, ez daukagu langileok, enpresariek hemen beste toki batzuetan baino zerga baxuagoak zeuzkatenean, ez zegoen kexarik. Hemen ematen du ekonomia mugitzeko modu bakarra dela
Zergak murriztea erakargarriak izateko, inoiz ez da hitz egiten inbertsio publikoak izan dezaken garrantziari buruz, enpresa publikoak sortzeak izan dezaken garrantziari buruz, edo politika industrial batek izan dezaken garrantziari buruz. Ayuso behiratze dute hemendik batzuek inbidiaz, aurretik guri beste toki batzuetek inbidiaz behiratzen ziguten moduan, eta guretzat erabat lotxagabea da eztabaida puntu horretan egotea eta eztabaida izatea ea zergak zeinen murriztuko dituen gehiago, horrek pobrezia besterik ez du ekarriko. Lehenik pandemiaren ondorioak areagotuta, orain Ukrainako gerrako ondorioen krisia areagotuta, Eusko Jaurlaritzak hartutako neurriak nola baloratzen dituzu? Gure ustez, pandemiak gauza asko erakutsi zizkikun eta orain Ukrainako gerrarekin errepikatzen ari dira. Eusko Jaurlaritzak argi dauka gastuan handitzerik ez dela behar. Argi dauka inbertsio publikorik ez dela egon behar. Eta azken urteetan izan dugun politika, lehen esan dudan bezala, izan da zergen murrizketa eta inbertsio publikoaren murrizketa politika bat, eta hori pandemian ikusti genuen, eta orain ere ikusten ari gara. Eta esan bezala horrek ekarri du pobreziaren hazkundea, ekarri du ezberdintasun sozialen hazkundea ere, eta beste norabide hartzen ez badugu, etorkizunan ere datu horiek are okerragoak izango dira. Lan erreformaren geroztik, badirudi behin-behineko kontratazioa murriztu egin dela, haren eraginez, diotenez. Langabezia datuek ere beherantza jarraitzen dute Euskal Autonomia Erkidegoan, baina guzti honek letra txikirik aldu, zer gertatu da kaleratzeekin, esaterako? Bueno, guk argi daukagu lan erreforma sakoneko aldaketarik ez duela ekarri. Ekarri du aldaketa estadistiko bat, baina aldaketa estadistiko horren atzean ez dago jendea hobeto bizitzea. Behin-behineko kontratu gutxiago sinatzen dira momentu honetan, baina sinatzen diren kontratu finkoen gehiengo handi bat kontratu prekarioa dira. Izen aldatu diete, baina kontratu prekarioak izaten jarraitzen dute. Obrea kontratua desagertu da, hori horrela da. Baina aldizkako kontratua izugarri hasi da, eta kontratu prekarioa da. Langileak etxean dauzkate, jakin gabe hurrengo egunean lan egingo duen, edo ez duen lanik egingo. Denbora luzez eduki ditzakete etxean deiri jaso gabe, horrek eragiten duen pobreziarekin eta segurtasun gabeziarekin. Lanaldi partzeleko kontratuak ere izugarri hasi dira. Eta eraikuntzan, gutxi gora bera kontratuaren ehuneko 7-8 eraikuntzan izan zireniaz, eraikuntzan behin-behineko kontratua desagertua, baina sortu dute beste kontratu bat behin-behinekoaren iguala dara. Izena aldaduta, finko izena aldaduta. Eta gainera, esan bezala, kaleratzeak ere merke izaten jarraitzen dute, kaleratzeak errezak izaten jarraitzen dute, langile antolaturik ez da aurrean topatzen ez danean, eta horrek erakusten du sakoneko aldaketarik ez dela egon, eta aukera galdu bat izan da gure ustez. Dena den salatzen jarraitzen duze, administrazio publikoan batez ere behin-behinekotasuna oso altua jarraitzen izaten duela. Bai, Hego Euskal Herrian 70.000 bat behin-behineko langile daude administrazioan, langileen ia erdiak, tasa hori izugarria da, enpresa pribatuetakoa baino askoz ere handiagoa da, eta hori autu politiko bat izan da, langileen prekaritatearen aldeko autu politiko bat izan da, eta momentuetan lotxagarria da, ekaina horretik administrazioek aukera daukate langile horien parte importante bat kontsolidatzeko, eta ez dute aukera hori probestu nahi. 70.000 langile, behineko langile edukita, 10.000 langile pasatxorentzat ari dira pentsatzen kontsolidazioa, eta guretzat hori onartezina da zerbait, eta erakusten du administrazioek lan baldintzei buruz pentsatze duten. Gai batzuetan okerrenak dira, behin-behinekotasunean okerrenak dira eta ez dute konpondu nahi, eta gai honetan ere bai, espazio honetan ere bai, ea gai garen hezkuntzan, osakidetzan, osasun bidean, administrazio udaletxeetan, aldundietan, mobilizazioak eta grebak deitzeko, ze hori izango da modu bakarra, administrazioek ez daukaten borondatea izan dezaten gutxieneko duintasun bat emateko kontratazio hori administrazio publikoetan. Eusko Jaurlaritzak behin eta berriro deia luzatzen dizuen arren elkarrizketa sozialeko mailan egoteko, zuek momentuz ez duzue parte hartzen, ez litzateke hori izango langileen egoera hobetzeko aukera bat? Gu eskara inuzendeak, eta badakidu mahai horiek zertarako dauden. Eta mahai horiek helburu bakarra daukate. Eta da, gobernuaren politikak eta politika zehatz batzu, neoliberalak, ontzat emateko eta legitimatzeko maila dira. Horregatik dauka patronalak beto eskubidea mahai horietan, eta horregatik akordioak lortzeko UGT-ren sinadura nahikoa da UGT-ek
hemen langileen 10% babesa besterik ez daukagu, 40%aren babesa. UGT-ren sinadura nahikoa da mahai horretan akordio bat irudikatzeko. Eta helburua hori da, akordioak irudikatzea eman dezan, hemen politika parte hartzaileak ematen direla, hemen politika sozialak egiten direla, eta guk zirku horretan parte hartzeko ez daukagu inungo asmori. Guretzat batera ezina da grebak deitzea, eta horrelako zirkuak ontzat ematea, ez da kasualidadea, Eusko Autonomia Erkidegoa izatea, estatuan greba deitzen dituen lurraldea diferentzia handiarekin. Ia greben erdiak, estatu greben erdiak hemen egiten dira, eta hori da, hemen bestelako sindikalismoa bat badagolako, eta estatuko sindikalismoak, kontzertazioen alde egiten duen sindikalismoak, ez duelako grebarik deitzen, inunerez. Lan eriotzei eta lan osasunari lotuta ere, datuak, zifrak ez dira hobetzen urterik urtera, kontrakoa baizik, zein da argazkia, zein da hausnarketa? Prekarietateak eriotzak hartzen du. Argi eta garbi. Langileen kontra, lan istripuen erdiak, langileen kontratuen lehenengo 2 hilabetetan ematen dira. Eta kontratuen erdiek 2 hilabete baino gutxiago irauten dute. Horrek oso argi erakusten du, formazio ezak, lana galtzeko beldurrak, presak, gauzak azkar egin behar izateak, ezetz esateko ausardiarik ez izateak eriotzak ekartzen dituela. Eta hori erabaldotuta dago lan prekarioa edukitzarekin. Eta bestetik ere horrela administrazioen ardura egon badago urteak daramatzagu eskatzen hemen gutxieneko bat, eta da Europan dauden ikuskari kopurua berdintzea proportzioan. Hemen ikuskari kopuru erdiak dauzkagu Europarekin konparatuta. Administrazioen esku dago erabaki hori hartzea, eta ez dute hartzen. Eta ez dute hartzen ez dituzelako molestatu nahi enpresari prekarizatzaileak, enpresari esplotatzaileak. Eta horri aurre egiten ez zaion bitartean, heriotzak egoten jarrituko dute. Eta lan arriskuen prebentziorako planetan, esaterako, txertatuta dago genero ikuspegia? Ez behar bezala. Orain ere, hitz egin dugu lan istripuei buruz eta lan heriotzei buruz. Guk ere gure buruari biratu behar dugu, ze lan istripuak eta heriotza dakartzaten lan istripuak gehienetan gizonezko geratzen zaizkie. Eta gizonezko geratzen zaizkie enpresa industrialetan, eraikuntzan, olako enpresetan. Emakumeek pairatzen dituzten istripuak beste modu batekoa dira, eskutuan daude. Askotan urteak behar dira gaixotzeko, adibidez, zaharregoitza batean lan egiten duen emakume batek horrek suposatzen duen esfortzuarekin, osasuna galtzea ekartzen du. Osasun bizitza kalitate bat egiteko zailtasunak ekarte ditu, baina hori eskutuan dagoen zerbait da, eta guk ere ziurrenik buelta bat eman behar digu hori zelan azaleratzen dugun. Ze hor ere, osasun arrakala bat ere badago gizon eta emakumeen artean, eta gehien azaleratzen dana gizonen egoera da, emakumeek ere egoera oso gogorrak eta lasgarriak pairatzen dituzten arren. Lan baldintzei buruz eta lan osasunari buruz ari garela, atzokoan Madrilen onartu egin zen hileko mingarria dutenei gutxienez 3 eguneko baja aitortuko zaiela, zein iritzi duela koni buruz? Gizon moduan horri guztiak lotxa puntu bat ematen dit, eskerrak sindikatu barruan emakumeek erreflexio egin dutela eta erakutsi diatela, ze horri buruzko irakaspenak ematean eta zaila da. Gure ustez, berri ona bada, berrikuntza handiegirik ez dakar fondoan, ze hemen bajak ematen ziren egoera horietan, baina berri ona da lehenengo egunetik gizarte segurantzak horiek babesten baldin baditu eta errazten baldin badu emakumeek egoera horietan baja hartu ahal izatea. Gustuko litzaiguke ere haratago joatea eta babes neurriak ere hartzea, honen ondorioz emakumeak lan munduan diskriminatuak izan ez daitezen. Ea urrats horiek ere badatozen, baina edozein kasutan berri ona da eman digutena. Eta lan baldintzei buruz ari garela, bizi baldintzei buruz ere hitz egin dezakegu, kontziliazioaz hain zuzen ere, zaila egiten da askotan 8 orduko lanaldiarekin kontziliazioa aurrera eramatera, Belgikan esaterako duela gutxi eredu aldatu dute, ordutegi malgutasuna egin dute bai, baina lanaldi berbera, zein iritzi duzu? Gure ustez, orokorrean lanaldiaren murrizketa bat eman behar da. Eta lanaldiari buruz hitz egiten ari garenean ez dugu hitz egiten bakarrik lan produktiboari buruz, lan erreproduktiborako eta zaintzarako lanaldi murrizketa bat ere egon behar da, eta horrek eskatzen du ausardia politikoa bizitza beste modu batean ordenatu ahal izateko, eta horri birako proposamenak landu beharko ditugu,
hau eztabaida erreal bat bihurtu dadin. Ze Belgikan eman dana guretzat ez da eredu bat. Astean egun bat gutxiago lan egitea, beste egunetan gehiago lan egiteko ez da konponbide bat. Eta ziurrenik ere horrek genero arrakala batzu indartu egingo ditu. Lanaldi murrizketa egin behar da, eta lanaldi murrizketa hori egin behar da bizitza bizigarri egiteko eta bestelako egin behar batzuekin ere lotu ahal izateko, baina horretarako ere, esan dudan bezala, beste lan batzu aitortzea ere ezinbestekoa izango da, eta lan moduan hartzea, ze gizarte honen funtzionamendurako ezinbestekoa dira, lehen esan bezala, adibidez, zaintza esparruko lanak. Baina, eraldaketa honek ekarriko luke produkzio ereduan aldaketa bat, bizitza ereduan aldaketa bat, batez ere ikuspuntua jarrita, ez? Aurretik ditugun erronkei, eraldaketa transizio ekosozialari edo eta bizi baldintza hobeak izateko. Ezinbestean, ekonomia beste norai batean jarri behar dugu, eta ekonomia jarri behar dugu bizitzaren zerbitzura eta ez alderantziz, bizitza ekonomiaren zerbitzura, eta horrek ziurnik aldaketa oso sakonak ekarri behar ditu, erabaki beharko dugu gizarte moduan ze produzitan nahi dugun eta zer ez, zerri eman mazaion garrantzia eta zerri ez, zelan aitortu behar ditugu orain gaur egun aitortzen dizitugun bezala, lanaldiak ere zelan ordenatu behar diren, etxeko lanak eta beste lan batzu zelan aitortzen diren eta zelan ordenatzen diren. Goiti berako aldaketa bat ezinbestekoa izango da, bestela pobrezia, arrakalak eta genero arrakalak bereziki handitu besterik ez dira egingo etorkizunean. Baina eztabaida hori ematen ari da sindikatuen barruan? Sindikatu barruan, bai, baina lehen fiskalitatearekin esan dudan bezala, arrakasta handirik ez daukagu hau praktikara eramaten dugunean, eta egia da ere, enpresei birako proposamen zehatzak egiteko oraindik lana eduki badaukagula eta marko ideologiko argi bat daukagun arren proposamen praktikotara heltzeko ondino salto bat eman behar daukagula. Dena den daukagun testu ingurua ikusita, aipatu ditugu zenbat enpresatan eta zenbat sektoretan dauden langatazkak aktibo, zenbat greba deialdi dauden hurrengo aste eta hilabetetara begira, batez ere hitzarmen kolektibo horiek berritzeko eta lan baldintzak hobetzeko. Greba orokorreko deialdia mahai gainean duzue? Zoritxarrez ez. Greba orokorrak bi modutan deitzen dira. Deitzen dira murrizketa handi bat dagoenan murrizketa horri erantzuteko eta erreaktiboak izaten dira, jendeak dauzkan haserrea azaleratzeko modu bat da eta murrizketa hori baldintzatzeko modu bat da, hori saiatu ginean egiten lan erreformarekin. Eta bestelako gizarte eredu baten aldeko greba orokorra egin nahi badugu, horrek eskatzen du langileekin pedagogia egitea. Langile arruntek, soldata kobratzen duen langile arrunt batek, bere enpresariari aurre egin beharko dion langile batek greba hori ateratzeko, kontzientzia argia izatea zertarako egiten duen greba orokor hori, eta horrek eskatzen du beste sindikatuekin, bereziki labekin, elkarlan zintzoa egiteko aukera izatea eta partekatzea egin beharreko ibilbidea, eta zoritxarrez labekin ez daukagu harreman hori momentu honetan, horrek ez du esan nahi, ez dugunik bidea egin behar beste puntu batean jartzeko, ze erronka oso handiak dauzkagu gizarte moduan, eta erronka horietan sindikatuko beste paper bat hartzea ezinbesteko litzateke. Peio Igeregi, ELA sindikatuko hitzarmen kolektiboen arduraduna, eskerrik asko, Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Esti Linares eta Ramon Barela, orain arte. Zerk egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da. Bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Sede zuloan, ilunpetan ikuste zein omen da, zure zauria.
ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, utzaren aberrian, laino beltzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, berde zuri gorria, utzaren aberrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, herrian deserrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, baina laku herrian, ardilatzen herrian, aita eskiner herrian, guztoko ez dudanaren, ez garen desberdinak. Ez da zure errua. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Esti Linares, eguerdion. Eguerdion. Eta Ramon Barela ere, gurekin, eguerdion. Eguerdion, bai. Atzokoari begira jarriko gara, abortuaren lege horretara, hobeto esan da sexu osasuna eta ardunaldiaren etetearen lege proiektu horretara, Madrileko onartu zuena atzokoan, eta besteak beste, sexu heziketan eta osasun menstrualean eragiteko neurri sorta bat aurkeztu zuena. Xehetasun guztiak jarraian, lehenik eta behin. Ikusiko dugu horren bideoa daukagun, eta bestela hasiko gara solasean, izan ere besteak hainbat neurri proposatu dira, ez? Aurrera pausu bezala ere hartu daitezkenak. Bai, niretzako, igual, nondik hasi, eta dauz, 1000 neurri, 1000 ekintza, eta hortatik, alde batik esperu genuen eta behar genituen ekintzak, baita ere Europara begira eman diren ekintzak, nahiko transformadoreak eta iraultzaileak izan aldira, eta baina bereziki eta hortatik eta emozionalki hartuta zemotatako ekintzak eta tosten, alde batetik da abortua jaso izan badozu, edo bertatik edo prozeda bertatik basa izan badozu, izan dako edo daukasun aukera adibidez baja eskatzeko.
hori niretzako da super garrantzitsua zen, eta okerrelako prozedurak bertatik edo hurbiletik izan ditugunak, prozedura oso luzea da, prozedura zaila da, eta behar da, ez da, espazio bat, espazio sakon eta atzukun bat, eta klaro, ona arte zen, eta zer justifikatzen dozu, eta zer ematen dozu, eta nola eskatu ez da, edo azkenean prozedura psikologiko bat pasatzen ari zara, edo horrelako zerbait, ez da, eta hortatik niretzako fokua da, ipintzea mahai gainean zemotatako prozedura, eta prozedura hori behar duen garrantzia eta pixua ematea. Hori alde batetik, bestaldetik, klaro, hilekoari begira, ez da, askotan, eta horrek ekartzen dagoena da baita ere kulturalki beste errelatuak eragitea. Zenbatek, ez da, entzun ditugu, azken finean hilekoa izatea edo ez izatea, oso kesatiak zarete, eta azkenean horrekin bizi izan dugu, ez da, eta errepresio moduan eta diskriminazio moduan jaso izan dugun errelatu bat izan da. Eta hortatik hori maigainean ipintzea eta esatea, badauz emakume asko, honegaz oso txarto eta minduta sentitzen direnak, eta hortatik ipini behar dugu bertan fokua eta aukera guztiak dituztela baja bat eskatzeko, baina hor nik ipiniko nuna dago hor zirrikitu bat ez dagoela oso ondo azalduta, ea behin egunak horiek eskatuta, gero berriro ordu horiek berriro egin behar dituzu, eta hortatik, hor dago bizka bat gatazka, baina beti ere hor ipintzea eta magenean ipintzea garrantzitsua da, eta gero hori higiene femeninoarekin lotutako gailu guztiak eta horrekin guztia, zenbat ez da, bezerekin zenbat askotan ez da, sartu egin gara, nola adibidez dela oinarrizko gauza bat, eta tira hor dagoen kolokan eta nola gertatu egin den, eta horri sistema patriarkalak ereki egin duen zerbait, ez da, desberdintasun hori. Eta hortatik bestelako ekintzak ekartzea ezinbestekoa dira, esaten dugun berdintasuna horretara bideratzeko. Eta, klaro, gauza asko dauz, ez da, gero, amatasun surrogatua, eta hortatik, mila gauza, baina, izgea batin. Higiene produktuei begira azkenean elusuzko produktu bezala saltzen jarraituko dira, 1,10ko bezarekin, ez dute lortu bez hori murriztea, baina behintzat higiene menstrualeko produktu horiek banatuko dira institutuetan, espetxetan, gizartetzetan eta bestelako gunetan ere, beraz aurrera pauso bat ere badela esan daiteke, eta ardunaldiaren etetearen aitortzen dela esan daiteke ez, lege honen bitartez, behintzat osasun publikoan bermatuta egongo delako, gainera hurbilen duzun erietzean egin ahal izango duzulako, orain arte normalean osasungintza pribatura bideratzen oizelako praktika hori, eta gainera kontzientzia eragozleen zerrenda osatuko dutelako ere, horixe nolabait bermatzeko ez, gertu eta osasun publikoan egin ahal izateko, horixe bada aurrerapena behintzat. Nik neuk lehen estik hitza eman dit, baina nik uste gainera horrelako solaski bat izan da aditua dena gaian, eta ikusi da azte honetan gizonon iritzia murriztu esan beharko litzateke. Hain zuzen ere gizonon iritziak edo gizonon posizionamendu politikoak ahalbidetu baitu horrelako neurriak oinarte ezartzeak. Beraz, nire tartetxoa oso laburra izango da, eta hori sustatzeko helburuarekin, egia da, zuk aipatu eutanasia legearekin neurri berberatxoak aurrera eraman dituztela, hala da guztiz ere arazoak izan dira autonomia erkidego batzuetan eskubide hori gauzatzeko, baina bide honeko urratsak dira, eta besterik gabe, esan bezala, nik uste nire iritzia izan barteko litzatekela hori egitea, eta emakumeek izatea iritzia horretan, eta horregatik horrekin ikuste amaituko dela. Eta, barnebiltzen den beste puntu bat, honi buruz ez da inbeste hitz egin da, derrigorrezko sexu heziketa integrala esarri beharko dela hemendik aurrera hezkuntzako fase guztietan, hoxe, esti? Aldez aurretik hori baita ere, Ramon, ez da, ekintza, uste dut garrantzitsua dela oraipatzea, eta hor da, askotan, ez da, galdetzen didatea, gero eta txarragora goaz, por favor, ezinezkoa da hori esatea, ez da, eta adibidez, ez da, mai gainean, ez da, gizon batek esatea, zuek deko zue erantzuk izena zuek hitz egin eta nik entzungo dut, hor bertatik iraultza bertatik joango da, eta poliki-poliki horrelako ekintzak suertatzea eta baita ere horrelako espazio publiko baten. Gero klaro, hainbat ekintza sortu egin direnez, guretzako eta adibidez hezitzaileok garenok eta sexu eskidetzari buruz hitz egiten dugunean, eta sexu afektibo eta sexu eskidetzari buruz, eta azken finean hor faktore asko dauz eta gauza asko dauz lantzeko, batez ere afektiboa, batez ere emozionala, batez ere, eta
Horrekin lotuta da gorputza, da emozioa eta da gu geu, nola sentitzen garen eta nola lotzen ditugun aspektu hauek gurekiko. Eta askotan hitz egiten dugu honi buruz, baina ezkera ezinbestekoa txiki-txikitatik emozio, gorputza eta daukagun guzti hori, bai gainean eta horri buruz benetan ezkidetza bat jasotzea eta tinko bat jasotzea. Claro, eta askotan niri, deitzen didate adibidez, jadanik nerabekin lan egitea. Nerabeak jadanik dauzkatuko, kodigo guztiak gauza asko jaso izan dituzte eta orain bizitzen diren unean daukate sarbidea informazio guztirako. Jadanik 8 urte gazen eta askotan, deitzen didate, 8 urteekin pornoa ikusten, daukagu arazo larri bat, nola ukitzen diren, nola haien jaukabideak nolakoak diren, sexuarekin batetza ere lotuta, hortatik ezinbestekoa txiki-txikitatik hau mahai gainean ipintzea, lantzea eta bestelako ekintzak eta estrategiak benetako hezkuntzakoak eta iraultzaileak egitea eta ez dela soilik ez dakit 2 orduko formakuntza bat, baizik eta hor bertan hezkuntzako plataforma horretan daudezen hezitzaile eta ipiniko dugu agente guztiak leku berdinera joan. Momentuz neurri horiek paperean bai, ikusiko dugu nola islatzen diren gero praktikan ere, eta gaiz aldatuko dugu, gaurko arreta puntu nagusienetako bat Gasteizen dagoelako, esaterako, Arabako mentalgintzako sektoreak greba hasi duelako, hitzarmena berritzeke duelako, 20 urtez ez dutelako hitzarmenik, sektore bat besterik ez da, adibide bat besterik ez da, badakizu Euskal Autonomia Erkidegoan hainbat eta hainbat enpresa eta hainbat sektore daudela egoera berberan, eta horren arira, hainbat greba eta lan gatazka ere piztu direla azken aldian. Gaurkoan gurekin izan dugu Peio Igeregi, elako sindikatuko ordezkaria eta horrela mintzatu da. Zientifikoki neurtuta daukagu. Azkeneko 20 urteetan, 2020 urtea izan da, hitzarmen kolektibo gehien eguneguta izan dituen urtea, eta hori izan da 2019 izan delako ere bai, azkeneko 20 urteetan greba gehien izan dituen urtea. Bata bestearekin erabalduta dago, guretzat inuzente alitzateke pentsatzea patronalak lan baldintzak berez hobetuko dituela borondate hutsaren gatik. Patronalen egitekoa da irabaziak pilatzea eta gurea da aberastasuna banatzea eta hori indar harreman kontu bada. Eta horregatik grebak ezinbestekoak izango dira lan baldintzak hobetzeko. Hori esek Peio Igeregiren hitzak, ez dakit ados zaudeten berak esandakoarekin. Greba ezinbestekoa dela, baldintza hobeak izateko. Bai, nik uste baietz, oin dela 3 hilabete edo, eguzki urtegarekin nengoela hemen, gaukoak saioan gauean, biok aurrikusi egin nuen nahiko udaberri beroa sindikatuen analizarekin bat eginez izango genuela bereziki KPI-aren igoeragatik. Horren arira nik 3 datu plazaratu nahiko nituzke. Lehenengoa izango litzateke Europako Banku Zentralaren agintari batek, Isabel Schnabelek, aipatu zuen joan den egunean, KPI-aren igoera bereziki dagoela lotuta, enpresek izan dituzten ezoiko mozkinei pandemi garaian. Hori lehenengoz. Bigarrenik, 1990 hamarkadetik txelesko korrelazio falta dagoela lehen bazegoena produktibitatearen eta soldata mailaren artean. Hau da, produktibitateak gora egin duen heinean, soldatak behean gelditu dira. Eta aldi berean, hasi da, hamarkada berdin horretatik, ezberdintasun ekonomikoa maila altuen, ertainan eta basuen artean maila ertaina guztiz txundituz. Eta azkenik, langile sindikalizatuak dituzten herrialdeek askotan ekonomia berdintasun handiago dute haien gizartearen baitan. Orduan, testuinguru honetan, ikusita zeintzuk diren oinarriak eta kausak, ikusita zeinolako eraginak dituzten sindikalizazio ezak eta zenolako eraginak izan dituen edo bilakaera izan dituen soldata globalek, nik uste logikoa dela horren aldeko bultzada hori egitea. Izan ere, azkenean Euskal Autonomia Erkidegoko gizartea berdintxua da, Europako beste batzuekin alderatuta, Espainiarekin alderatuta zuzen ere, baina, tira, oraindik horren aldeko bultzada eman daitezke. Hau fenomeno globala da, hau globalki ematen den zer da, egia da, beste herrialde batzuetan, esate baterako Amerikako estatu batuetan ezberdintasunak asko ageriagoak direla, baina gurean ere eman daiteke, ezta? Eta bereziki metalaren sindikatuan, metalaren sektorean, bai Bizkaian, bai Gipuzkoan, enpresa oso handiak daudela, bai Mercedes, Gestamp eta barrekoak, nik uste funtsezkoa dela,
bereziki ikustea gutxienez Bizkaian badirela bilerak, 7 bilera esan dituztela eta akordiorako bidea egon daitekela. Egia da grebarako mehatxua egin dituztela sindikatuek, baina gutxienez badagoela patronaren aldetik nolabaiteko borondate hori eta badagoela bultzada hori langileen edo langileon bizi mailak hobetzeko, ezta? Bilerak bai, baina eta berriro greba deialdiak ere, izan ere lehen da biziz, enpresa gehienek esaten dute ezinezkoa da lan baldintzako betzea, ezinezkoa da hitzarmena berritzea, ezinezkoa da soldatak igotzea, greba egin, eta gero negoziaketa baten ondoren, lorpenak, ez? Datoz. A ber, iraultzak eta gauzak aldatu egin dira, beti ere ez da bertan kalean egon garenean, eta hortatik hori ezin dugu ahaztu zen eta batzutan, trasladatzen digote mezu bat, ez da, zertarako, orain, baina gauden momentuan edo, pentsa, gauzak aldatu egin aldira, beti ere kalean gaude, eta gauzak aldatu egin dira horrela, soilik horrela, ez da, esan mugimendu feministari, esan sufragistei, esan, ez da, klase ertainari nola, sortatu egin den, eta nola lortu egin ditugun, ez da, bestelako privilegioak eta bestelako eskubideak, eta gure, ez da, oinarrizko eskubideak, eta gauden momentuan, uste dut, dala, momentua. Eta etortzen zaigu, ez da, momentu oso lasgarri bat, non, daukagu alde batetik, ez da, guda bat hor dagoela, eta beti dago hor gure atzean, ez da, etzai bat hor dagoela, eta badirudi, gudatan dagoen ez, dana balio du, pandemia bat, ez da, eta badirudi, ez da, faktore externo horiek inbalidatzen digutela, guk greba bat egitea. Ezinbestekoa da zen, eta hau da, lehenetik zegoen zerbait, pandemia baino lehen, guda baino lehen, eta berriro ere ekarri behar ditugu dauzkagun, ez da, erronkak eta geratzen diren erronkak. Claro, hemen baita ere, egin behar dugun, ez da, beste irakurketa da, zer notatako garrantzia eta pixua eta legitimitatea eman diogu enpresa pribatuei. Eta nola dagoen gure sistema kapitalista eraikituta, klaro, eman diegunean. Eta hainbeste boterea, nola kentzen diogu boterea. Hau lehen aipatzen genuen, ez da, eta Ramoni nik interpelatu egin dio danean, da nola kendu, ez da, maskulinitatei boterea, nola kendu, ez da, sistema kapitalistari. Zuk, bain, botere bat ipintzen duzunean, ez da, estruktura batean hori kentzea oso zaila da. Orduan, klaro, prozedura izango da luzea, baina ezinbestekoa da bertan egotea, eta, klaro, guzetiz, ulergarria da greba bat egitea. Izan ere, prekarietatea hitz egiten ari gara, hilabetearen amaiera ezeltzeari buruz ari gara, pobrezia geroz eta areagotuago bati buruz ari gara, ez? Beraz, ez dira nola nahiko arazoak ditugunak aurretik, gizarte mailan gainera, gazteoi eta adinekoi ere, adintarte batetik aurrera oso zaila dutelako lana aurkitzea, beraz, honen guztiaren aurrean greba deialdiak esan dugun bezala, eta baita ere beste puntu bat, aberastasunaren banaketa, nola egin, ez dik esaten zuenaren arabera, nola orain irauli zerga sistema, ez? Bai, ados, eta nik uste erronaiko finkoa duela ez dik aipatutako horretan, nik dituko nioke beste ikuspegi batetik natorrelako, ez di oker dagoelako. Baizik eta deshumanizazio, nolabaiteko deshumanizazio, enpresa munduaren empatia eta humanizazio falta. Ni egon nintzen, eta horregatik ez dute nire ikuspegitik hitz egiten duela, ezta? Ni egon nintzen Deustuko Unibertsitatean ESG Finance edo horrelako izeneko programa baten, eta bertan agertzen dira, nola sartu daitezke finantzan alor sozialeko, ingurugiroko alorreko eta gobernantza alorreko neurri berriak. Nola berdintasuna bultzatu daiteken enpresa munduan, eta aiteratzen ziren hausnarketa guztiak gazteen partetik, adinekoen partetik, asko ziren Deustuko komertzialekoa, ni ez naz, ni ez zientzia sozialen fakultatekoa. Eta hausnarketak ziren, baina nola lortu dezakegu mozkina hori egiten dugun betartean. Bale, mozkina gauza bat izango da, eta landuko duzue finantzetan, baina justo kurtso honetan, ni etorri naz hitz egitera nola barneratu dezakegun justo ingurugiro alorra, alor soziala eta gobernantza alorra finantza munduan. Eta hau izan behar da lehentasuna. Lan honen lehentasuna hau izan behar da. Eta badaude ereduak gurean, badaude kooperatiba ereduak, non langileak parte hartzen duten demokratikoki enpresetan, eta ez dakit, ez dira guztiz utopikoak, baina badokate bere, ez da, badaukagu gure eredu propia, hortara jo beharko genuke, ez da, humanizazio horren aldera. Bai, horrek duen arazoa da, botere aldaketak eman beharko direla ere, ez? Baina, klaro, hor Ramonek aipatzen zuen, ez da, kulturalki oso sartuta dekogun zerbait,
Claro, sistemak asko eragiten du eta strukturak eraldatzea, gaude hitz egiten, multinazional, gauza internazional bati buruz hain sartuta dekogunik, ez da? Uste dut ez dugu esperantza galdu beharra zen, eta askotan mifintzen garenean horrela da como katastrofiko, eta zer egiten dugu horren aurren, ez da? Gainera orain dela gutxi egin duen formakuntza bat honekin lotuta, eta ni baita ere nintzen programa horretan, eta klaro, ni gizarte langile modun, baita ere neukan ikuspegi berdina da, baina hau da jendarterako, ez da? Zerbait jendartea eraldatzeko eta mugitzeko, eta klaro, zeuden beste batzuk zen, ez baina nondik hartzen dugu eta hor dago, ez da, batez ere, ez da, finantzetara bideratuta dagoen, egongo dira denontzako, ez da, oso desberdinak direzenak, baina uste dut kulturalki gauzak asko aldatu egin behar ditugula. Eta hori baita ere gazteei begira, ez da, daude desituta, eta nik askotan, ez da, youtuberrak nahi dotenean izatea, ez da, klar, nik aldetzen diet, baina zerbait beti youtuber, eta klar, esaten didate, asko irabesten dutelako. Claro, non ipintzen ari gara fokua ekonomian. Ipintzen ari gara, ez da, azken finean, sistemak zergatik, eta horrek ematen dit aukera, gero, erosteko horrek ematen dit aukera, ni, claro, eta gure postasona lotuta horrekin. Ordan, hori kulturalki hainbeste aldatzea, pues bueno, egin behar ditugun iraultzak eta eragiketak oso desberdinekoak izan behar dira eta oso anitzak. Hemen utziko dugu gai hau, eta beste gai bati helduko diogu baita ere, Euskarari buruz hitz egiten hasiko gara, izan ere bihar Madrilen eztabaidatzen hasiko dira, ikusentzunezko legea, hainbatetan mahai honen bueltan hitz egin dugun lege hori, Euskararekin lotuta, belaunaldi berriei lotuta, plataforma digitalei lotuta, bada honen atarian zenbait eregiek, besteak beste Euskalgintzaren Kontseiluak eta baita ere pantaiak euskarazek, proposamenak bildu dituzte. Entzun ditzagun Paul Bilbao eta Alex Aginagalde. Hartu behar den lege horrek benetan gurea eta gure bezalako hizkuntzen presentzia duina bermatuko badu, beharrezkoa da lege horrek elementu batzuk jasotzea. Besteak beste, bai finantzazio kuotei dagokienez, bai emisio kuotei dagokienez, beharrezkoa da gure eta gure bezalako hizkuntzek kuota zehatz bat izatea. Guratzen dugu, edo estatzen dugu, finantzazio dagokionez eguneko 8 izan beharko lukeela, emisioa dagokionez, eguneko 40 orokorrean ez da gero, hizkuntza bakoitzaren kuota ere ezarri beharko den, bermatzeko berezko hizkuntza ofizial guztien presentzia izanen dela etorkizuneko ikusentzunezkoetan. Horrez gain, streaming plataformetan geolokalizazio bitartez bertako edukiak nabarmendu daitezela, Euskal Herriaren kasuan, euskerazko edukiak nabarmendu daitezela geolokalizazioaren bitartez, edota momentura arte diru publikoz bikoiztuta edo azpidatzita izan diren eduki guztiak azpidatzi edo bikoizketa horiekin eskaini ditzatela derrigorrez. Neurri oso zehatzak, eragile hauek aurkeztu dituztenak, ez dakit zer iruditzen zaizuen, batzuk nahiko berritzaileak iruditu zaizkit, ez? Bai, eta horren hori da, minimanengoen ikertzen, eta agertu zetea jotaren inguruko berri bat, agertzen zen akordio lortu dutela, nolabait erdizka, ez dela heldu eskakizun guzti hauek betetzera, baina bai lortu dutela 110ko emisio eta finantzazio minimo hori, eta handik hori da minimoa hizkuntza bakoitzeko, eta gero proportzionalki bakoitzaren biztanleriaren arabera igo daitekela, aurrikusi genezake katalanak adibidez garrantzia handiago izango lukeela, eta baita ere sartuko dute haiek aipatutako derrigorrezko itzulpen hori, ez da, adibidez, haurrentzako programetan, nik uste dut 12 urte baino gutxiago dituzten haurrentzako programetan, bikoiztuta baldin badaude, bikoiztuta izkini barko dituzte, bai kate zein publiko, zein pribatuetan. Ez dana lortu, eta hor egon da talka, baina uste dut alanda guztiz ere AJak legaren alde aurkeztu dela, da streaming plataformen inguruan. Hor, gobernuak uste baitu ez dagoela aukerarik nolabait haiek lotzeko edo behartzeko kupo batzuk esartzera, ezta? Eta, hasi dira, justo aurreko mintzagaia izan dugunarekin horri buruz, ezta? Azkenan adostu dute haiek autorregulatuko direla, eta hor erdibideko hori hor gertu da, ezta? Nik uste pausu pragmatikoa izan daitekeela, ikusita nondik gentozen, jakinda EITB kontrolpean izango zuela estatuak baita ere, eta izango zituela arazoak Nafarroan emititzeko baita ere, eta horri guri kalte itzela ingo ligukela, hori konpondu da baita ere, eta baita ere lortu da, kupo hori esartzea, 108ren gainetik gainera, nik uste berri positiboa izan ditekeela, baina galdu dugu aukera Netflix, HBO eta bezalako plataforma horietan esku sartzeko.
hitz egiten dugu askotan baita ere geolokalizazioaren datuen eta barren erabilera positiboaz eta negatiboaz, eta ez dut inoiz aurkitu, bueno bai, baina euskararekiko gutxienez, ez nuen inoiz aurkitu erabilera oso positiboa, eta oso berri edo proposamen iraultzailea iruditzen zait. Datuak erabiltzea nolabait ere ikusita geolokalizazioa zein den, nabarmentzeko, Euskal Herrian zauzenez, suposatu dezakegu euskara jakiteko eta erabiltzeko aukera handiak dituzula, beraz, tira, hemen daukazu cookien bitartez, o geolokalizazioaren bitartez, aukera hau euskaraz kontsumitzeko. Proposamen ederra iruditu zait, ez dakit hori posible izango litzateken legean sartzeko, baina bai, proposamen laguntza eta bultzada izan daiteke, baina era berean ez dakit zein puntutaraino, ez? Klik batean izan da Googleen edo beste plataforma batean edo zein, ez dakit zein puntura arte, ez? Ez dizuk zer uste duzu? A ber, ezke berriro goaz berrirora eta muinera, ez da nola eragitzen ditugun orain sistemak eta noin zenbututan gauden, eta nik horri buruz lanetan egiten dodanean da, gauden momentuan jaia komoda kontrola ezina. Baina, egia da uste dut estatuak eta horrelako politika gintza eta horrekin lotuta, ez da, Pegasus baita ere, ezke dana sartu aldezakegu, ez da, nola kontrolatu, nola babestu gure informazioa, gu geuk eta nola interneten, ez dakit, identitate digital sano bat eraikitzea. Horrekin lotuta, alde batetik hezkuntza, ez da, ezinbestekoa da bestelako hezkuntza proposatzea, lehen aipatzen genuen, bale. Badakita kargatzea hezkuntza sistemari, baina dauzkago erronka batzuk ezinbestekoak dira bertan ipintzea eta txertatzea. Eta identitate digitala txiki-txikitatik landu egin behar dugun gauza bat, nola babestu gure gorputzak, nola babestu gure identitateak, noraino heldu garen algaren, ez da? Eta horrekin lotuta zen motatako edukia baita ere kontsumitzen dugun. Zen eta azken finean, lehen aipatzen denun Netflix eta barrekoak. Ia telebista, gero eta gutxiago kontsumitzen da, eta adibidez sektore batzuetan ez da kontsumitzen. Ordan, dekogu erronka bat nola sartu eta batez ere euskararekin lotuta nola suertatu euskara, nola sustatu. Zen eta gertatzen ari zaiguna da txikirrak eta nerabeak adibidez euskalduna, betidanik euskaldunak izan diren herrietan, nik entzuten dut gazteleraz mintzatzen. Eta irakasleek esaten dute daukagu orain dekogu arazo bat euskararekin eta nola sustatu euskara. Zerbait izan daukaten edukia eta batez ere kontsumiten edukia da edo ingelesez edo gaztelaniaz. Askoz gehiago, ez da, entzuten dituzte, herri batzutan entzuten dira hitz gehiago ingelesez euskaraz baina, orduan, hor dago gako bat, non ipini behar dugun foku eta non, ez da, zemotatko estrategiak jardun izan behar ditugun, orduan, hor dago jokua, egia da, dekogula hor sistema oso handi bat, baina estrategiak eta politikari begira egin alditzakegu bestelako ez dakit estrategiak edo kintzak. Bai, eskolaren erabileran dagoen arrakala hori, ez, jakintza bai, baina noiz erabili, zergaitik ez da erabiltzen, hori zera dugun erronka gaur egun. Bai, euskitza izango luken lez, beharko duguna da nolabait ereduak. Twitchen dabiltzaten euskaltzaleak, YouTubeen dabiltzaten euskaltzaleak, eta ez bakarrik produkzio sinematografikoak gero Netflixen ikusteko, edo ITV-ren seriak gero Netflixen ikusteko, edo ez dakit norin ikusteko. Hor behar dugu herrigintza, behar dugu herritik hori bultzatzea eta sustatzea, eta berez umeek izan dezaten, ez erdaldun den, izan dezatela baita ere, baina aukerak izan dezatela euskaldun den YouTuber Twitcheko estatari edo bestelakoak izateko, ez da? Bai, horrekin lotu eta bakarria petzerren, orain dela gutxi egon nintzen YouTuber batekin eta Instagramer bat, YouTuber batez ere Instagramerra da. Eta euskalduna da, berak orain dago media, beste lekuran, eta gainera super famatua da, eta bera, ez daki euskeraz, primeran. Ostras, hor dago gakoa, adibidez, horrelako ez da perfilak, ez da bermatzea, ezinbestekoa da horrelako perfilak izatea eta sustatzea. Bai, edukia egin aldezakezu gaztelera zen, eta egia da askoz ere zabalagoa da gaztelerako, ez da, mintzatzea, baina euskeraz ez ahaztu, ez da, eta berak dakoala hor gakoa da, bi edo bi bideo egite euskaraz. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia denbora gabarik gelditu gara eta eskerrik asko beste bengurean izateagatik, Ramon eta Esti, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Karolina Suarez lankidaren eskutik ondo izan.